Bideo honetan geometriako ereduko hirugarren ariketa ebatziko dugu. Ariketa tipiko bat, Eta da, bi zuzen emoten dira, baten edo bietan parametro bat kalkulatu behar duguna, bi zuzen hauek behin aurrekoan paralelo izateko eta bigarrenean perpendikularrak izateko. Bueno, zelan kalkulatzen dugu hori, zelan egiten dugu hori? Gogoratu, zuzen bi paralelo dizenean malda bardina izan behar dela, eta zuzen bi perpendikularrak direnean, malda bien biderkaketa berdin minus bat izan behar dela. Orduan, ataratzen dugu lehenengo zuzenaren malda, gogoratu. I bakandu, beraz, bi i berdin minus k x gehi iru, beraz, zati bi, malda da minus k bire. Hemen malda, bost i bestaldera pasatuz, geratzen da, iru x gehi bi berdin bosti, beraz, zati bost, geratuko da, iru x gehi bi zati bost. Beraz, malda, iru boste. Paraleloak izateko, malda biak bardinak izan behar dira. Beraz, minus k biren berdin iru bosten. Eta k bakandu. Hau da, bider bi bidertzen badugu, izaten da, minus k berdin, edo k berdin minus 6 bosten. Kaso honetan egin duguna da, gurutzatuta ez, minus k bider bost berdin bi bider 6. Eta zati minus bost eginez, minus 6 bosten. Vale? Eta perpendikularrak izateko, biderkaketa izan behar da minus bat. Horren jartzen ditugu biak. Minus k biren bider iru bosten berdin minus bat. Hau da, minus iru k, eta hemen 10 emoten duenez, berdin minus 10. Minus iru k berdin minus 10, k da, minus 10 zati minus iru da, 10 eren.